Mendimagalari itsatsita dauden bi eskaratzak ustuta geologoen lan hasi da gaur. Lotuta, amildegi ertzean, mailu hidraulikoarekin ia airean jardun dute. Bien bitartean 9 eta 11 etxe bizitzetan gaur geologoen lana hasi da. Ikusten duzue, horrelako zatiak daude nun nahi, pitzadurak ere bai, eta ziurtatu behar dute guztia ondo dagoela etxe bizitzetan jendea sartu aurretik. Ikusteko, ikustestian kalte horiek, baldin badaude, nuaino iritsi aian. Astebete beharko dute Luizi gehiago izateko arriskua ote dagoen zehazteko. Etxeetatik 3 metrora den babesesia eta lurra maldan bera erori dira. Eta labarazpian dagoen Bibero Santon enpresa kalte arinak izan ditu. Lanean dihardute, baina hodiak kaltetuta dituzte. Geologoak erakutsi digu atzekaldea. Trankeado el talud unos 2 metros, más o menos. Ehundaka harri erraldoi utzi ditu Luiziak. Mendiskaren egoera aztertzeko sakonera jo behar dute. Kare harria da, garesti eta zaila da, hau dena hemendik ateratzea, garabi erraldoien beharrez. Alto, es una cuestión económica, no? Entonces el tema es bastante peliagudo. Bino, kamion gadexinte dia, bai, berrogoi, berroita mar bat. Portuko zuzendaritzak laguntza eskaini die udal arduradunei.